Jardunaldi hauek ere inklusoari buruzkoa dira, eta beraz, bueno, hor kokatuko gara. Zer egiten ari den sakontzeko Jose Fernández Albertos dugu gurekin. Eskarmentu eta ospe handia duen aditua da Fernández Albertos, gaur egun Moncloan lan egiten duena, gobernuko presidentetzaren kabineteko politika publikoen saileko zuzendari bezala. Fernández Albertos es doctor en Doktorea da, zientzia politikoan, Harvarden, masterra zientzia sozialetan, ikerketa irakasla izan zen Bartzelonan, zientziari titularra, zesiken, eta inklusio ministeritzan lan egin du, eta gizarte segurantzan zuzendari lanak egin ditu. Berak inklusio politikak Espainian testuingura joerak eta erronkak gaia jorratuko du. Eta gero jakina zuen galderei erantzungo die. Nahi duzunean? Eskerrik asko. Eusko Jaurlaritzari, batez ere Fernandori, nigana jotzeagatik, jardunaldi honetan parte hartzeko. Carlosek esan duen bezala, ni naiz knowledge brokeran, ez naiz politika txapelduna, politiketan txapelduna, baina antzeko zerbait. Alegia, ez ditut politikak ebaluatzen, gure sailean ez dugu hori egiten. Egiten duguna da, eztabaida erabakiak hartzeko arlora ekartzen dugu. Unitate hori prospektiba bulegoan sortu zen, Sánchez presidenteak sortutako horretan, eta hor ertain eta luzeko proiektuak ikusi ziren, Resilient EU adibidez, eta hor helburua zen ikustea gizarte, ekonomia eta herrialdea norantz zijoan ertain eta luzeko batean, ez? Hor, epe laburreko politikak erabakitzerakoan. Idazkaritza orokor bat da gurea, eta Europako agenda eramaten da baita ere gure sailetik, prospektiba lanak ere egiten dira oraindik, eta ni nagoen sail horretan, politika publiko ez arduratzen den horretan, egiten duguna da, erronkei erreparatzen diegu, maila edo epe ertain eta luzera begira. Oso polita dirudi, zer egin horrek, baina gero egunerokoan, gogorragoa da, ez? Politikoki zuzena izango den termino bat erabiltzeagatik. Beraz, politika publikoen departamentua izena duen arren guk politika publikoa kontsumitu egiten ditugu. Eta saiatzen gara horretarako alik eta informazio gehien biltzea, gero erabakiak hartu behar dituztenei horren berri emateko. Gaurko hausnarketa asko, nola ebaluatzaileek beraien ezagutza partekatu dezaketen, edo komunitatearekin egon daitekeen engagement horri dagokionez, policy makerren ikuspegitik eta hor oso identifikatuta sentitu naiz. Helburu metodologiko oso sendoak erabiltzen dira zenbaitetan, baina gero hori ez da iristen, ez da. Eta orduan jakin beharra daukagu, nola instituzionalizatu prozesu osoa. Nik esango nuke, gehiegizko instituzionalizazio batek kalte egin dezakela, ez? Kaltegarria izan daitekela zenbaitetan. Konfiantza sortze hori, elkarrizketa, hori da benetan baliagarriago izan daitekeena.
beste bidea baino. Hori guztia erabakiak hartzeari begira. Hori hala ere Neronen hausnarketa. Gaur eskatu didate inklusio politiketaz hitz egiteko. Eskriba ministroaren gabinetean egon nintzen bolada batean, gutxieneko diru sarreren legea jorratu zenean, gero gizarte seguruntzan egon nintzen, batez ere pentsioen reforma landu genuen garai hartan, errekuperazio plana ere bai, eta gaur dagokidana da ikuspegi zehatz bat ikustera matea zuei, ezta? Ikuspegi orokor bat. Hori da, zuek ikuspegi zehatza eukiko duzue, baina nik ikuspegi zabalago bat ematea dagokit niri gaur hemen. Ikusteko norantz goazen eta horren inguruko hausnarketa batzuk zuekin partekatzea. Beraz, bi bloke ezberdinduko nituzke. Hasteko zenolako aldaketa, eraldaketa etorri den gutxieneko diru sarrera horren etorrerarekin, Espainian. Nolabait inbaditu egin du eztabaida. Inklusio politikei dagokienez, kritika jaso ditu, laudorioak ere bai, eta beraz hor, ikuspegi bat eman nahi dizuet, ikustezuen zagartatu den eta nola aldatu den arlo hori. Politika hori egitearen ondorioz. Nire mezua litzateke zenbateraino den aldaketa hori egiturazkoa, estrukturala. Abia puntua, denok ezagutuko duzue, nik bezain ondo, baina gogorazi egingo dizuet. Diru-sarreren babeserako sistema oso hobetzeko modukoa zen, garai batean, desberdinkeria nagusi zen, pobrezia egoerak ugariak ziren, eta diru-sarreren banaketari dagokionez, alderaketak egiten zirenean, gure datuak ez ziren onak izaten, merkatuen funtzionamentu disfuntzionala zen horren errudu nolabait esateko, baina baita ere diru sarrerak bermatzeko diru laguntzen aldekoa. Azken muturreko sistema harik ez baik nuen. Politika sozialak erkidego autonomoen eskutan geratu ziren, eskumen batzuk, eta horre arazo asko sortu ziren, kritika asko bizi izan ziren, baina Espainiako testuinguruan, benetan testuinguru ona, bizi izan genuen RGI-ren ezarpenen ondorioz. Beste erkidego batzuetan, egoera antzekoa izan zen, baina zenbait kasutan RGI sistema hori oso ahula zen, kopuruak oso baxuak ziren, eta gainera etzen behar zuen populaziora iristen. Estatuaren ikuspegitik ze gertatzen zen? Asimetria bat gertatzen zela, eta desberdinkeriak nabarmendu egiten zirela. Ze baliabide gehien zituztenek politika hobeak egin zituzten pobreziari aurre egiteko, pobrezia nabarmenago zen kasuetan, kontrakoa gertatu zen, ez zieten beharrezko laguntza eskaini behar larria zuten hoiei. Hemen aditu handiak daude, eta politika berriak behar zirela argi geratu zen, sindikatuek abian jarri zuten ekimen popular bat, inklusio gaietan nor ziren zenbaitek ekimena jarri zituzten abian, eta 2020 urtean gobernua konpromiso hori hartu zuen diru sarrerak bermatzeko
diru laguntza horiek ematea. Eta hori egin zuen. Politika hori pixkanaka legegintzaldian zehar praktikara eramateko ekimen bat izan zen, baina orduan pandemia iritsi zen, ez genekin zenbateraino egongo zan hor, lehen goratze bat edo horre berriz ere ezberdintasuna sortu ziren, diru sarrera horiek banatzerakoan, langile batzuk ezin zuten lanera joan, garai hartan harremanak jakina oso mugatuta geratu ziren, murriketak egon zirelako, mugikortasunari dagokionez, eta beraz, diru sarrera bermatzeko hoiek 2020an, abian jarri behar izan ziren, ondo ezagutzen duzue, egoera hori, testuinguru hori, indar politiko guztiak ados jarri ziren, hori horrela izan zedin, gaur ez bezala, ados egon ziren, eta hor bi osagai egon ziren. Hor errentak babesteko lan bat egin zen, konbibentzia edo elkarbizitza unitateen arabera egiten zen, ematen zen laguntza hori, prestazio hori ezberdina zen tradizionalki ezagutu genituen aldean, ze egoera pertsonala ebaluatu beharra zegoen, prestazio hori jasoko zuenaren egoera eta konplexutasuna asko handiagoa zen, lotua zegon, bere bizikideekin, bere bizilekuarekin, datu horiek ez zetozen gizarte segurantzatik, bestelako erakundetatik baizik, ogasunetik, erroldatik, hortik lortzen ziren datu horiek guztiak. Eta ondorioz konplexutasuna are handiagoa zen, kudeaketaren ikuspegitik, ordura arte ezagutzen ez genuen konplexutasun maila bat etorri zitzaigun. Como no solo una prestación, sino Etzen prestazio hutsa, baizik eta politika multzo bat prestazionetan ainguratuta. Eta, beraz, politikak egin zitezkeen inklusiotik, arlo guztietatik, lan arlotik, hezkuntza arlotik, osasun arlotik. Eta hauxe zen pixka bat filosofia. Eta ez dizue kontatuko, ze kudeaketa arazo ekarri zizkion gizarte segurantzari pandemian bitartean, onuradun hainbeste edukita. Hau da, naiz eta itxialdiko eztabaidak izan, eta IMVA gutxieneko diru sarrera bitala zen baldintzatan ezarri zen, eskura zuten datuen arabera, eta ministerioak ze gardentasunekin eman zuen potentzial onuradunen informazioan ikuste du gauza positiboa izan zela. Askotan esan dugu helburuak helaraztea politiken inguruan eta gero politika horien ondorioak egiaztatu ahal izatea eta ebaluazio bat egitea juizio elementu gehiagorekin. Askotan ikusi zen Damokles ezpata gisa kudeaketa aldetik ministerioak esan zuen 800.000 etxeek izango zirela politika honen onuradunak eta denbora askoan. Eta ez politika publikoen adituen aldetik, baizik eta iritzi publikoan egiten zen, ebaluazio bakarra izan zen, ea 800.000 iristen ginen edo ez. Eta 800.000 ez iristea irakurtzen zen IMV-aren porrot gisa, zegoen biztanle talde bat guk identifikatuaz genuena laguntza jasotzeko eta ez zuen jasotzen. Nahi baduzue gero hitz egin dezakegu beste arazo batzuen inguruan. Hau da, ze hartzaile gutxi izan zuen prestazio honek analisi ex-ante horren arabera. Hau da, ze ahultasun eta ze ontasun zuen analisi ex-ante honek, baina mai gainean jartzeagatik ze konplexutasun eta zailtasun politiko aurkitzen dituzte erabaki hartzaileek.
eskatzen diegun gardentasun horretan, hau da, gauzatu behar dituztenean zeintzuk diren beren politika batek dituen itxaropenak batek esaten du, nahi ditula 800.000 lortu, eta komunitate zientifikoak politikaren inguruan ebaluatzen egon daiteke, IMV-en egintzen bezala zer izen gertatzen, 800.000 esiristeko, baina gaur kanpoan badago beste mundu bat, erabili egiten duna zifra hori deslegitimatzeko edo politika hori politika horretaz gaizki esaka ibiltzeko. Eta politikariak erabili egingo du hori eta bere esku hartuko du esatea edo ez esatea egin duena. Beraz hori kontuan hartu behar da, aztertzen dugunean, ze ingurune kompleksuetan lan egiten duten politika publikoen erabakitzaileak. Hau da gaur egungo IMV-a, azken nominako datuak ikusita, IMS-ek argitaratua, 600.000 etxek jasotzen dute prestazio hau, aldaera desberdinetan, titularren bi eren, hau da gehienak emakumeak dira, 6 bat guraso bakarreko etxeak dira, eta 1.800 pertsona biltzen dituzte, haietatik 40 adin txikikoak dira, eta IMV hau dakizuenez kalkulatu egiten da, errenta gutxieneko bermatuaren arteko, eta etxe horretan estimatutako diru-sarreren artean gaur egun kopuru batez bestekoa 289 eurokoa da. Eta zifra hauei erreparatzean, gustatuko litzaidake goratzea, zenbaki hauek ze duela 4-5 urte aztertzen genuenean ez genuen horrelako daturik, eta hau erabat aldatu da. Eta horrek aldatu egin du ze harreman dagoen administrazioen artean eta biztanleria zaurgarriaren artean. Guk kritikatu dezakegu ez dela leku askotara iristen ari, ez dela oso arina, ez dagoela gainera politika automatikoarekin lotuta, eta honetan asko lan egin da, eta lan egin beharko dugu oraindik ere, baina zifra hauek badute bere inpaktua egiturazko auzietan. Beste elementu bat, batez ere eztabaida honetaz ari garela IMV-an, politikak ebaluatzeko orduan, badakizue IMV-ak ere baliatu egin zuen errekuperazio planaren ildoak aprobetxatu zituen lerro bat bultzatzeko. Hau da, IMV-ak ez zuen bakarrik errentaren ordezko zen ordezkapen bat, baizik eta inklusio erreminta bat lan arloan, maila sozialean, hezkuntza arloan. Beraz, errekuperazio planaren desfuntsekin, inklusiorako idazkaritzak 30 bat proiektu jarri zituen abian, inklusio ibilbideak alegia, autonomia erkidegoen laguntzarekin, tokiko erakundeen laguntzarekin, 34 proiektu estatu osoan, zeinan diseinu aleatorizatu bat egintzen, randomized control trials erabilita, ikusteko ze inpaktu zituen esku hartzeak, adibidez tutoretzak egiten zirenean hezkuntza arazoak dituzten aurrekin, edo monitorizatzea egiten zenean lan munduratzeko auzietan, nola laguntzen zuen non-take-upeko informazioa lortzeko orduan hainbat bidetatik, eta bar. Eta interesa duzuen animatu egiten zaituzet, konsulta egin dezazuen inklusiorako idazkaritzan deitu zuten IMV Polizilab izenekoa, txosten hori, hor agertzen dira esperimentu hauek guztiak zertan izan ziren politika publikoen interbentzio arloan. Beraz, jakiteko zer funtzionatzen duen eta ez du funtzionatzen eta horretarako frogak izan ditzagun. Noski, hau ez da azken hitza, hau ere gogo eta badanik beti transmititu nahi izan diedana erabakitzaile politikoei. Evidentzia hauek batzuetan agertzen dira,
agatxo magiko baten antzera. Baliabideak banatzeko orduan edo estrategiak erabakitzeko orduan. Nik uste dut interpretatu behar direla froga gisa eta ahalik eta zorroztasun zientifiko handien erabili, metatzeko jakiteko zer funtzionatzen duen edo ez, eta testuingurua ere kontuan hartua izan dadin. Honekin esan nahi dut batzuetan uste dugu mota honetako azterlan batekin aurkituko dugula modu egokiena politika bat zabaltzeko. Eta azterlan aukera egin zegoen gauzarik onena da etorkizuneko erabakitzaileak informazio gehiago izan dezaten jakiteko zer funtzionatzen duen edo ez. Berbada ez dira hain aspirazio seksiak erabakitzaile batentzat, baina interesgarriagoak politikaren aldetik, politika publikoaren aldetik. Interesa duzuenok, inklusiorako adidazkaritza nagusiak argiteratutako txostenak irakurritzak ezue, baina azterlan honetatik ateratzen den ondorioa da ze inpaktua duen arreta pertsonalizatuak hartzaileekin, erdipurdiko harrera duena IMV-ren harrera hartzaileekin, ere bai, ematen du gauza hauek evidenteak diela zuetako askorentzat, baina uste dut honek bertute bat ere baduela, da jakitea zenbakiak eta magnitudeak zen izan daitezkeen esku hartzea hauek egiteko orduan eta politika publikoak egiteko orduan eta hauek egin alizatea metodologia metodologia baten bitartez zorroztasun ekar dezakeen. Baita ere hitz egin nahi dut inklusio sozialaz, baina gutxieneko errenteetatik harago. Zati garrantzitsu bada IMV hartu dezakegula erreferentzia gisa ordainpekoak ez diren politika guztietan, hemen aurrera eginda, badago errege dekretu bat datozen asteetan konbalidatu egingo dena kongresuan langabezia laguntzen inguruan, hau da, langabezia diru laguntza amaitzen duten horiek IMV-era pasa daitezen. Eta tresna bat da IMV-a bihur dadin prestazio arlo honetan guztian, ordainpekoak ez diren prestazioetan, hau da, lan merkatuan hartzen diren politikak badu desberdintasunaren kontrako osagai oso garrantzitsua. Hain zuzen ere gutxieneko soldaten igoera bata bestearen atzetik egin diren hoietakoak eta baita ere lan merkatuaren erreforma, politika bat etengabe ebaluatua izaten ari dena eta oraindik ere asko ikasten ari gara haien ondorioetatik eta jarraituko dugu etorkizunean ere politika hau honek pandemian zehar ezaguna izan den inpaktua izan zuen eta arekin gainera ebaluatu ahal izan genuen OCDE-ren eskutik Espainia sekula gabe egindako politikak la protección erteen babesean zate baterako. Hori izan zen modu naturala gure inguneko herrialdeak shock ekonomikoari aurre egiteko. Guk beti ere kaleratzeak erabiltzen genituen eta askoz ere beste neurri atzerako jagoak erabiltzen genituen. Erteak martxan jarri ziren beste herrialde batzuetan jarri izan diren bezala eta emaitzak ez bakarrik enplegua berreskuratzeko garaian, baizik eta baita ere errenta babesteko garaian diru sarrera txikia zituzen etxeetan. Gustatzen zait datu hau ekartzea, hau da, erteen hartzaileen datua ekartzea pandemia bitartean, fokalizatu egin zen, naiz eta oso zeharkakoa izan, izaera ordaintzailea zuen politika zen eta gehiago babestu zituen langile gazteenak. Junto a esto, pues también, por ejemplo, también Honekin batera, politika berriei dagokionez, nire pelikula saldu nahi bai dizuet,
pentsioen birbalorizazio politiketan, ordaintzaileetan eta ez ordaintzaileetan eragin zuzena dutenak IMV-an, pentsioen erreformaren bigarren blekoan, dirusarreren errefortzua egiten den hartan, ezarri egintzen birbalorizazio mekanismo bat, hau da bizitzaren kostutik gora, pentsio gutxieneko ordaintzaileak eta ez ordaintzaileak iris zezaten, atalase bat erreferentziatuak gutxieneko errentara 65%. Para el caso de las no contributivas. Esto hace que... Eta ondorioz, 2023an egindako azterketa hauen arabera aurreikusitezkeen pentsioen hazkundea gutxieneko ordaintzaileak bikotekidea kargu izanik eta pobreziaren gap hori estaltzeko. 2027an birbalorizazio politika honekin aurrera jarraitzen baldin bada, hau da gutxieneko pentsio ordaintzaile bat zure kargura bikotekidea duzunean, izango lukete diru-sarrera bat pobreziaren atalasetik goitik egoteko. Politika hauen guztien ondorioz, hau da atzeko haize horien aldaketekin eta aldaketa demografikoekin eta bar, niri gustatzen zait arreta ematea diru-sarreren banaketari dagokionez, Espainian azken urteetan egia da oso egoera kaskarretik abiatu ginela, baina konparatzen baldin badugu gure inguruneko herrialdearekin, bizi baldintzen inkesta aztertzen dugunean ikusten dugu behintzat norabide egokian gaudela eta gure desberdinkeria murritzen ari garela. Laugarren herrialdea gara niak gehien jetxi duena azken urteetan. 2022ko renta kontutan hartuta. Eta hau testu inguru batean non pandemia izan genuen, lehen esan dudan bezala, ondorio, desberdintasun ondorioak izango zituela, diru-sarrera gutxiagoko langileak izango zituena, eta aurre ikus zaiteken adina handitzea. Eta gainera, gerra bat dugu Europan, eta inpaktu handia du inflazioan, eta gainera ondorio desberdintzaleak. Xok hoiez gainera, desberdinkeria aldi honetan zuzentzen ari gara norabide egokian, eta beste herrialdetan baino gehiago. Beraz, ebaluatzaileek esan beharko dute politika hauek diren arduradunak edo ez, ze proportziotan diren errudunak edo ez, edo bestela atzetik datozen haizeak, adibidez demografia aldaketa, lan merkatuaren tentsionamendu handia, baita ere lan adinean dauden tarteak murrizten ari direlako. Uste dut aldaketa hauek guztiak ospatu egin behar direla, edo behintzat aitortu hala direla. Ebaluazio politikak aztertu nahi dituen biltzar batean gaude. Eta hemen zuekin partekatu nahi nuke, hainbat gogo eta seguru ezagutzen dituzuela, baina behar bada ez dira beti hain evidenteak. Haietako batzuk esan dira hemen. Garrantzitsua da politikak diseinatzea ebaluatuak izateko moduan. Eta honek implikazioak ditu arlo askotan. Baina uste dut politikaren ebaluazioa hasten dela politika horren lehen diseinutik, eta horrek zerikusia du legean ebaluazio bat sartzeaz, baizik eta diseinuak utzi behar du informazioa egon dadin, datuak egon daitezen, parametroak egon daitezen, politika hori ebaluatu ahal izateko. Politikak ere palankak izan behar ditu, birkalibratzeko eta ebaluazioetatik jasotzen ditugun aginduak nolabait egokitzeko. Modu oso generikoan jasotzen dugu eta inpaktuak behar bada zakarregiak dira. Gero ez gara palankekin gelditzen gero birkalibratzeko eta ebaluazioak eskatzen digun hori egiteko. IMV-an esate baterako erabakitzaile politikotik abiatuta askotan berritu zen hainbat arazo zuzentzeko. Adibidez,
errenta autonomikoen hartzaileen kasua aztertzeko, IMV-ren kasuan, hau da prestazio batean aztertzen ziren gauzak, garai batean oso zaila zen xehetasun guztia jakitea legea diseinatu zenean. Baina IMV-a erreformatzea 2-3 hiletik behin, zenbat arlotan ikusten zen, gaizki egindako prestazio bat baliz bezala, ze 2-3 hiletik behin konpontzen ari bazara, ematen du ez duzula oso ondo pentsatu edo, aizarala adabakia jartzen gauza konpontzeko. Eta hori ez da horrela. Hau da, erabakitzaile politikoak ikastea, politika bat zabaltzean eta zuzentzen joatea oso ondo dago. Baina hor badago kostu politiko bat horrekin lotuta, eta hori aitortu beharra dago. Eta ikusiko beharko litzateke nola gutxitu dezakegun. Horregatik, konpromiso jakin bat dago prestazioaren egokigarritasunarekin. Eta ebaluazioa funtsezkoa da, gainera, nolabai politika publikoa zilegi bihurtzeko lehendabizi zuen artean, hau da adituen artean, praktikatzen duzuenon artean, eta ebaluatzen duzuenon artean. Eta naiz eta zue iruditu arlo politikoan adituek esaten dutena ebaluazio inguruan ez duela garrantzirik, ez da horrela. Hau da komunitate zientifikoaren pisua politika baten inguruan, ura baloratzeko orduan, aldeko eta kontrako jarrerak aztertzea, segurunez zuri gustatuko litzaizuke gehiago izatea, baina beste aldean dagoenarentzat baino gehiago da. Politika publiko honen sendotzeak dituen erronka batzuk, ez dut asko aipatuko, nahi baduzue gero eztabaidan hitz egingo dugu honi buruz. Hau da, ez dakit ondo edo gaizki, baina uste dut etxe bizitza kasuan, bai herri honetan, baita beste herrialde batzuetan ikustea nola aurre egiten dioten arazoni interesgarria da. Eta nola egokitzen diren behar honetara. Hau da, politika hau jasotzen duen komunitatea sufritzen ari baita orain. Lanean jarraitu behar dugu, azpiegitura instituzional hau indartzeko. Lehen aipatu duzue, baliabideak, langileak beharrezko profilak izatea, prestazioak jakiteko, ez prestazioak moldatu hartzaileen arabera baizik eta alderantziz egitea. Inertziarekin eta batzuetan administrazio publikoen zorroztasunarekin ari gara diseinatzen politikak nahi dugunak arinak izatea eta hartzaileak aldatzea. Eta behar dugun horrek eskatzen du perfil desberdinak sortzea. Eta lehen esaten nuen bezala, autonomia mailako gutxieneko errentak finkatzea, seguruenez, norbait azten bada IMV-a aztertzen orain, eta nola lotzen da gutxieneko errentekin, eta arazo konponetzinak egon daitezke, baina atzera begiratu ezkero 2019an jartzen balin bagara eta IMV-ak nola aldatu ditzaketen politika publiko hauek erretak babesteko maila autonomikoan aldaketa handia lortu da eta bide luzea egin dugu eta uste dut kontuan hartuz, ze konplexua den arazo hau, eta horrek duen dimensio politikoak ez diala txikiak izan, hala izan da. Azken gogoetak pertsonalagoa da. Hau da, politika honen jasangarritasunaren inguruan. Izan daiteke egiturazkoa, hau da, ez bakarrik arintzea, diru sarreren gutxitzea pandemiaren ondoren, baizik eta elementu egituratzaile bat egin nahi dugu errentak babesteko hemendik aurrera gure herrialdean. Eta horretarako jakin behar dugu zein den politika honen jasangarritasuna. Italiak hasi zen aldi berean politika berri bat bultzatzen IMV-ren oso antzekoa Italiako herritarri eskaintzeko. Hau da, errentaren diru sarrera ordezkatzailea hain zuzen ere. Baina politika hau azkenean desmantelatu egin dute. Ez erabat, baina bai funtsean gaur egungo gobernuaren aldetik. Eta gobernu honek eta aurrekoaren joeraren araberaz deslegitimatu egin zuten
diru-sarrera hau. Ez dakit ze funtzionatu zuen han gaizki, eta ze funtzionatzen duen hemen ondo. Edo ze gauzak funtzionatzen duten hemen gaizki, eta zer ikasi dezakegu hango funtzionamendu okerro horretaz. Nik uste dut funtsezkoa dela batzuetan gizarte segurantzak egin politika honen implementazioa nola egin duen batzutan ezkutatu egin da. Eta ze zorrotz ezarri duen batzutan, eta kritika bat ere egin dezakegu. Baina gizarteak nola hartu duen politika hau, eta nola hartu duen ondo gainera, ez du hain zaurgarri bihurtu. Kontutan hartuz Italian ezarri nahi izan zen errenta hori. Baloratu beharreko aldagaia. Bueno, denboraz pasa naiz, jarraitu ezaket. Hablar de la dimensión europea, porque esta cuestión también... Orain Europa maila hitz egin nahi dut ikusteko nola aldi honetan zehar ez bakarrik gobernu honen ekimenez, baizik eta paradigma aldatu zenean erabakitzaileen aldetik, nazioarteko erakundeetan, OCDE, baina baita ere Europar Batasunean, hau da errenta babesteko politika hauek eta egiten den irakurketa jakiteko jasangarritasun sozialari begira ze ekarpen egiten duten, eredu sozialean, jasangarritasun politikoan eta jasangarritasun ekonomikoan. Uste du nolabait permeatzen ari direla, ez da ikusteko gastua nola interpretatzen den politika hauetan. Eta gobernu honek bai inbertitu duela honetan, hau da inbertsio soziala, batez ere azken seileko Espainiako presidentetzan saiatu dira inbertsio sozialak estatus berezitua izan dezan gastu partidak ebaluatzeko orduan, gobernu baten barruan. Gobernantza esparrua kontuan hartuz. Gustatuko litzaiguken gauza gehiago egitea, baina markoan, arau fiskaletan, edo ezarri den gobernantza esparru horretan badira elementu batzuk aitortu egiten dutenak inbertsio soziala honek bere garrantzia izan duela aurrekontuen jasangarritasunean. Hau da, horrek estatu berezitua ekarri beharko lukeena jasangarritasun gaian. Eta hauek dira nire mezu nagusiak. Etorkizunean, seguruenez, IMV-az gain, gainerako inklusio politikekin, arintasun handiagoa izan beharko dugu, jakiteko zein diren onuradunak. Nik badut kezka bat, behar badala merkatu tensionatu hago bateragoaz, non langabezia arazo estrukturalak modu naturalean murriztu egingo diren, hain zuzen ere lehia gehiago dagoelako enplegu bila. Beti ere demografiaren jetxieren ondorioz eta inklusioa lan egin beharko ditugun politikak seguruenez birformulatu egin beharko da, errentak bermatzeko bizi ziklo osoan, ez dadin pobrezia iruzurrak egon merkatuan, eta ez bakarrik lan inklusioa gero eta txikiagoa izango den arazoa, ez dut esango desagertuko denik, baina zabaldu egin behar dugu pixka bat fokoa. Bermatu politika sozialen finantzaketa, testuinguru ekonomiko eta politiko berri batean, eta zerga gobernantza ere kontutan hartu beharrekoa da. Eta horretarako ebaluazioa tresna aktibo bat da, tresna pasibo bat baino gehiago. Eta adibideak jarritu jadanik, ikusteko nola ebaluazioaren erabila, nola gardentasuna, ebaluazioaren emaitzak publikatzerakoan kaltegarriak izan daitezke erabakitzaile politikoarentzat eta berbadan mugatzeko arriskua egon daiteke. Nik uste dut ebaluazioa beti aktibo bat dela eta ez pasibo bat. Eta hor uzten dut. Me quedo aquí.